Gabon, Eusko Ikaskuntzaren mai ingurutan zaudete. Hemen, Radio Vitoria. Gaurko gaia, Euskara, Arabako komunikabideetan, 3 gonbidatuekin. Atzen gaitezen beraz, orkezenekin, eta lehen eta bain Txema Ramirez de la Piscina. Txema, Euskal Herriko Unibertsitateko kazetaritza irakaslea da. Txema, gabon. Gabon bai. Non ikasi zenun kazetaritza? Nik neuk korrentze bertan irakasten duen toki berberian alegia. Hau da, Lehiako Gizarte eta Komunikazio Zientzien fakultatean. Duela ja, zen bertuze. Hasi berria zenian fakultatea? Hizela, nire karrera berton hasi eta amaitu zuen lehenengo promozioko kidea. Nun egin duzu lan? Egin dut lan, besteak beste, 10 urtez kazetaritzan, egin egunkarian batipat eta gero kolaboratu beste zenbait tokitan ere bai. Baina batez ere egin egunkarian. Eta ordutik ona, Euskal Herriko Unibertsitatean irakasle? Hori da, nik lan egin nuen batez ere 80ko hamarkada osoan, aipatu egunkari horretan, 80an hasi nintzen irakasle moduan Unibertsitatean Leioan eta orduz geroztik berton jarraitzen dut. Eta baita ere kolaboratzen zenbait komunikabideetan. Bigarren gonbidatua, Estitxu Breñas. Estitxu, Geu Gasteizko zuzendaria dugu. Estitxu, gabon. Gabon guzti. Noiztik Geu Gasteizen? Duela 8 urte zertzen nintzen. 57ko abenduan, justo. Oine, lastaren goitu 8 urte. Eta lehenago, esperientziarik bai Euskal Komunikabideetan? Komunikabideetan ez. Nibili nintzen nahikan irakaslea, gero begirale bezala torria zenbait tokitan, beti euskararen esparruan, eta gero agertu zen aukera hau, eta zen aurrera, esartzen nintzen bertan. Kazetaritza ikusten duzu zeure burua? Kazetari... Bezala, ikusten duzu? Ez hilabetekari baten plana nindua ez berdina da, ez da eguneroko martxa hori gauza ikusi behar duzu beste modu batez. Nik ikasi nuen geografia eta historia. Eta proiektu ere planteatzen dugu arlo kulturaletik eta bai dela kazetaritza, baina beste modu batez ikusten den kazetaritza eta lanketa ezberdina dutan kazetaritza. Eta Charlie García, Charlie Berriako kazetaria dugu. Charlie, egon? Kaixo, egon. Noiztik, Berrian, Euskaldunon egunkarian, den hau? Aritu naiz Berrian azkeneko urte hauetan, arribia jaiozenetik, hirugarren urteerako bideen gaudela dut. Guztira, 15 urte euskarazko kazetaritzan, hasi nintzen Euskaldunon egunkarian Gasteizko delegazioan, orain dela 15 urte ia. 15 urte mugan gaude, gutxi gara. Eta fakultatean ere euskaraz ikasi zen? Hasi nintzen erdaraz, pasatu nintzen euskarazko taldera 3. mailan. Hasi nintzen erdaraz, ni hasi nintzen berez zuzen bidea ikasten eduzten. Inuen urte bete inguru eta hortik Leioara. Leioan hasi nintzen erdaraz, euskarara, eta hori izan zen nire plana, ikasketa plana. Euskaldun berrezara? Hori da. Eta aldaketa, erderatik euskarera, egin zen unibertsitatean. Bai, sartu nintzen Deustuko ikasketa utzi nuenean, hasi nintzen euskaldun zen. Arekan. Eta, egin nuen bi urtetan hola, bi urte pasatxo, bere izan nuen euskara ikasteko, eta pasatu nintzen orduan euskarazko taldera. Beste gabe, gogoratzen dut lehendabiziko urtean zen desentez degoela errelan adibidez, masifikazio delako hori bat zegoela, eta euskarazko taldera pasatu nintzenean, nabaritu nuen adibidez, zen gutxeago zegoela klasean, eta beste giro bat zegoela. Hori giroa gehien bat zen aldaketa nabarmenena. Baina asfaltua zaila izan zen, zeure kasuan, erderaz ohituta beti, idazten eta hasi euskaraz egiten? Ez zitzaidan oso zaila egin. Oro har, esan edute apuntzeak lortzeko eta praktikak egiteko eta hori guztia egiteko errestasun guztiak neuzkan, baita ere irakasleen gandik ere bai, eta nik neuk egiten nuen bideari esker. Ez zitzaidan, nik hemendik beste batzuetan sartuko gara gaur, baina hemendik norbaitek entzuten baldin badu euskaldun berriren batek eta nire adibidea jakin dezala nolakoa izan den, ikusteko paso hori ematea badagoela
zailtasun handirik gabe. Txema, nabaritzen duzu hori, unibertsitatean, kazetaria ama hizkuntza euskara izan duen ala erbara? Denetik dago, baina oroar ez mereke baietz, nabaritu egiten dela. Ama hizkuntza den edo, gertaiteke ama hizkuntza eta aldi berean lagun kuadrilean edo, zuteraterako, berbera barra egitea, ez? Ama hizkuntza baino, ama hizkuntza izateaz gain, nabaria da, nork erabiltzen duen bere egunerokotasunean, hizkuntza arrunte bezala, euskara eta nork ez duen erabiltzen, hori oso nabarmena da. Historia pizkata ingo dugu Txemari esker, batzuek pentsatuko dute euskara eta komunikabideetan, Araban gehien bat gaur egungo kontua dela. Horrela da, edo lehenago ere izan dira komunikabideak euskaraz egiten zituztenak. Neurri batean horrela da, hau da, gaur da momentua edo agian euskarazko prentsari dagokionean gehien entzun eta irakurren daiteken ez da euskaraz, baina egon badira horrekari batzuk historian ez da, oso txipiak, oso anekdotikoa nire alin baduzu, baina hor daude ez da. Nik bi aipatuko dituzke, Diaz Noz irakasleak egindako tesiaren inguruan, ez? Berak horretaz egin zuen tesia, eta bertatik ateratako adibideak dira. Batetik, aipagarria da, joan den mendean, 20. mendean, hasieran, 1912-tik 1923, egon zela gure artean Arabarra izeneko aldizkari bat, jeltzalea zen, Eusko Alderdi Jeltzaleak bultzatuta alegia, eta, Bizkaian bizkaitarra zegoen bezala, napartarra zegoen bezala Nafarroan, hemen ere Araban antzeko zerbait egin izan zuten eta egin zuten. Gora bera handiak izan zituen aldizkari izan zen ura. Astekaria zen, larun batero agertzen zen, lau horri baino zituen kaleratzen, eta gehienak gaztelaniaz. Baino, agertu ziren zenbait artikulu, hemen agertzen ziren euskaraz. Eta, bertan, idazten zuten beste, Umandi, Andoni Urrastarazo, utarrak izango itia erabiltzen zuen, eta baita ere Umandi. Gero da, askoz ezagunagoa egin zaigun goitizen hori. Oso, esan bezala oso artikulu solteak ziren, euskaraz agertzen zirenak, baina agertzen ziren. Orduan oso nabarmena zen, el Heraldo Alavés, egunkari bat, eta egunkariarekin zeukan lehia oso estua zen, lehia ideologikoa, eta gehien bat sortu zen ari kontra egiteko asmoz, Arabarra izeneko astekari hau. Eta baina zen bezala lau aro desberdin izan zituen, 20 urte horietan, eta, tartean egon zen Primo de Rivera diktadura, eta desagertu, eta berriz ere agertzen ditu. Hori da, lehenengo horrekari, eta bigarrena, horiek ere, apalagoa izan zen bost izeneko aldizkari bat. Ura maustekaria zen, lau ale baino zituen kaleratu, hori gerosa izan zen, 1934 urtean, baina hau zen ideologikoa edo zen politikoa, ez eta kultura aldizkari bat zen, eta bertan beste idazti zuten zera egon depresek berak, itzulpen batzuk egin zituen, Albertiren poesien itzulpenak, López de Ruedaren itzulpenak ere bai, Antonio Agrezolak ere idatzi zuen bertan, Leizaldek ere bai, eta bere maila pal horretan, bada ere nahiko abanguardista izan zen aldizkari izan zen ura, baina izan bezala oso gutxi egon zuen, maustekaria zen, eta lau ale baino ez zituen kaldeatu. Horiek nolabait gerra aurreko garaiari dagokionez. Gerra garaian jakina. Zer gutxi, diktaduran are gutxiago, kaleratzen zen apurra klandestinoa zen, seguru asko hemendik kanpo inprimatua ere bai, eta gero, esan dezake, Francoren ondoren, azten dela gaur guk denok hemen zagutzen dugun aro hori, eta hortaz hori denok ezagutzen dugu, eta baitere gure entzulek ere gehiago ezagutuko dute, seguru asko garai hori, orain ipatu ditudan beste bi horiek baino. Zu ez ditu ere ikertu duzu, Araba euskara. Bai, ikertu ez duz ikertu, justo gargoizian begiratuta apur bat, aber zer topatzen duen nortik. Baina erakusketa hartan ere... Arabako euskara bai, zentzen esaten zen dela zentzana. Eta, gaur justo gaiak hartuta eta gidoi hartuta, lehenengo puntuari dago kiolari, esan dut ezke zer gutxi dago prentzarloan Araban, eta
sartu nahi interneten abertze sortopatzen duen, eta bueno, justo izan da Txemak aipatu duena. Eta hor gai arreta ditu dit, horre 19. mendearen bukaeran bazegoela argitarapen bat, bueno, Paristik egiten zena, eta bueno, hor zuzazuri auzazula datu bat zena. Gure izarra Euskal Herriko berriak astean behin. Eta bertara bidaltzen ziren arabatik idatzitako testuak. Eta hor razitzen pixkat arabako euskarazko prentzaren Aztarna orduan. ikusi dudanaren arabera. Eta aipatutako ikusi dut. Hori baino lehenago orduan, ez? Bai, 1888 urtean. Izenik eta ez. Bakarrik arabatik bidaltzen ziren. Bai, anonimoak zirela, eta, bueno, pixkat sensibilizazio hori zeukan jendeak edatzeko testuak zirela, eta han argitaratzen zela. Segurezko, bueno, foruen desagarpenaren ondoren egon zen nolabaiteko loraldi bat, eta batez ere imaginatzen dut, oso kutsu idimazko izango zuen prentsa izango zen, edo artikulo izango ziren. Eta, iruditzeko oso bitxia, gaur komentatzeko. Normaltasunez, komilen artean, baina normaltasunez euskara sartu zenean komunikabideetan zurtetan izan zen. Franco hil zen, baina lehenago izan ziren esperientziak aldizkarietan eta bar, ez sartu zen euskara nola baiteko normaltasunez. Nik uste normaltasunez oraindik ez dela sartu. Hori lehenengo eta behin eta. Bueno, Franco hil baino lehenago, egon ziren jakina horre diktaduren azken urteetan, bueno, saio batzuk, karri klandestinoak, beste eta. Bai literaturaz inguruan, Pampinu Ustela aldizkari inguruan, eta bueno, beste hain bat, ez da. Irratian, bueno, batez ere herri irratietan, Elizaren babespean nolabait, bazarrik eta beste zenbaitek, bueno, zenbait saio, eta zenbait, bueno, tartez eskatzen euskaraz, baino, hoize, herri irratietan, hau da, Elizaren babespean nolabait egiten zelako. Loiola irratia eta adibidez, herri irratietan. Eta bai, nolabait ja, zizen gero eta gehiago normalizatzen, baina esan bezala nire ustez behintzat oraindik ez da normalizatu. Beste, aipagarria da, Araba dela Euskal Herri osoan euskaraz irrati euskaldirik ez duen herrialde bakarra. Iparralde barne. Iparralde horrek, agila, iparraldean irudidelako, gure irratia Lapurdin, Zubiroako bosa Zubiroan eta Irlei irratia Nafarroan. Nafarroan daukate beste Euskal Herri irratia, Gipuzkoan hainbat eta Bizkaian ere. Hemen, bueno, dagoen eredu agian euskaldunena da, Alabedi irratia, elebiduna da, eta guztiz euskalduna da. Bueno, horrekin ikusten da adierazten digula, benetan nizenten gure egoera. Egoera, nire ustez, nahiko premia gorrien gaude aldetatik. Baina normaltasunez, esan dut, komien artean, Txema, normaltasunez esaten nuen, arraroa etzala, egunkari batean, artikulu bat edo beste euskaraz ikustea. Hori noiz izan zen? Bueno, horre fase desberdainak egon ziren, eta lehenengo eta behin, 1997 okerreko nahi zen euskal prentzaen urtea ditutakoa. Horre argi artekariak bultzatu zuen, eta ordutik aurrera hasitzen nolabait hitz egiten, gerora gorpuztu zen euskalden egunkarien proiektua mamitzen, eta nolabait ezuteko. Zeren, urte hartan, baita ere jaio ziren egin eta deia egunkariak. Haien jaio ziren nolabait prentza elebidunaren etiketapean. Eta nire ustez, elebitasunak erakutsi du, euskarri batzuetan lagundu beharrean askotan kalte egiten direla. Elebitasunak. Eta hori badakit, oso zera behizkaten potoloa dela, eta baten bat baino harrituko dela. Baina elebitasunak egin duena izan da neurri handi batean euskara sokoratu. Hau da, eta benetan, euskaraz tratatzen diren gaiak dira, gizarte edo kultura, prentza elebidunaz harinez, jakina. Kultura, gizarte inguruko gaiak, akaso kirolak, baina nola ardatzen nagusiak, hau da, politika, ekonomia, iritzaileak eta bar, horiek gaztelaniaz landu izan dira, ia beti, prentza elebidun horretan. Orduan, eta hori nire ustez daba, eta hori oso entergarria da, euskarak behar du nolabait zentralitatea berreskuratu. Ez periferian geratu, baizik eta, zentrogunea ere izan, eta ez azpi unibertso, baizik eta unibertso maila guztietan, da,
nahi dugu euskaraz hitz egin, iritzi zailean, zein kultura zailean, zein kiro zailean, politika zailean, hau da, zail eta esparru guztietan. Baina egin eta deia agertu zirenean, hasiera batean pentsatu zan elebiduna izatea, 150%. Asmoak asmo, ez zuten helburu jakinik ezan, baina hasiera baten gainera, kasko bietan, euskaren presentzia handiago izan gero, apalduz joan zen, deiaren kasuan egia desagertu arte. Kultura herrialde bat izan ezik. Holako zerbait, eta gaur egun beste horren beste, deiaren kasuan. Engararen kasuan, nolabait eginen ondorengo den egunkarian, handiago da euskaren presentzia, baina ala ere, da periferikoa euskaren presentzia. Orduan horrek nire ustez ere ikusten du, elebitasunak bere mugak dituela eta bere kabeze dituela eta bere garaian euskaldunen egunkariak eta berriak alegia egin zuten apostua benetan hori zela erronkaz. Charlie, zelan ikusten dituzu, egin diren saiakera hauek euskara eta erdara nahazten prentsan adibidez. Gogoratuko dituzu ere egin eta deiako garai haiek. Nik antzera ikusten ditut saio hauek, ekimen horiek. Eta gaur egun egoerara ekarriko nuke zerbait iraudeki du Semak, gaur egun ere antzeko bidetik ari garelako. Eta gaur egun egoeran eta adibide batzuk ematen, askotan nik uste zentzuleko nena jakiteko esaten dugunari buruz, adibide grafiko batzuk ematea dela. Oin dela bat urtebet inguru jarri zen martxan diario de noticias, gogoratzen dut eta, lehenengo eta behin esan nahi dut adibide hauek eman baino lehen, izan dudala medio euskaltzale buruz eta laguntzat edo ditzakegun bi mediori buruz. Eta hori aurrena izan behia. Baina, oin dela urtebete gogoratzen dut itzuiten dula diario de noticias de Álava egunkariko zuzendariarekin eta komentatzen zidan hor bat zirela asmo batzuk, notizia batzuk egunero, notizia batzuk euskaraz argitaratzeko. Nik uste dut hori izan dela gainera, ez bakarriko indela urtebeteko egoera horretan, historian, periodiko edo medio berri batekin izin dugun bakoitzean horrelako zerbait izan digute. Eta praktikak beti ukatu digu elebitasunaren praktikak daramalako Semak aipatutako kontu eta klabe horretara euskaratzeko nagoela. Hori da. Beraz, beste adibide bat jarri nahi nuen, nik uste dute programa hau bera dela euskararen egoeraren adibiderik grafikoena. Nik esan irakurri nuenan pixka bat eskema generala, programaren eskema generala, entzatzen gaur dugu egoera euskara medioetan, arabako medioetan, bazterreko txat joko nuke. Eta horren lekukoa da programa hau gehien bat segunetan, parrilaren zatitan, tokitan, txokotan geratzen da. Baina kontu hori ez da euskaragatik, hori da eusko ikaskuntzari eskaintzen zaion txokoa. Gero, eusko ikaskuntzak egiten dituen mailinguretatik euskaraz 100% izango da. Baina ordua ez da euskara la erdara erabiltzagatik, da eusko ikaskuntzaren txokoa. Eusko ikaskuntzaren txokoa, batzutan historiari buruz egiteko, beste batzutan gorko gaia. Bai, esan nahi nuen Gasteiz irratia bezalako medio batean, euskarari ematen zaion tokia tratamendua, hildo eta koordenada bietatik duela argi eta garbi. Horretan edo bat ados. Eta, klaro, zabentu beharko denukena da, zergatik zertara datorren hori guztia, politika hori zertara datorren, Nik uste dut, eta honekin jabukatuko dut, zatitxo, medio askotan adibidez, diario noticias bezalako medio batean, edo akaso honetan ere bai, medio euskaltzale horietan ez dela egiten gogoeta, reflexio bat politika lingüistikari dagokionez. Alegia, ze aportatu behar dugu guk egoera lingüistiko honetan. Noraino heldu nahi dugun, nun geratu, beste hainbat eta hainbat gaitan, esparrutan, imaginatzen dut, gogoeta hau gutxi gora bera perfilatuta egongo dela, baina nik uste dut euskarari dagokionez, eta honekin ja bat egiten dugu egoera orokorrarekin, arrazoa dela
eskolaren esku ari dela uzten euskararekin zerikusi duten hainbat eta hainbat ekimen eskolak zaldunduko gaitu, kontutan hartu gabe adibidez medioi dagokienez, garai honetan adibidez, ari dela egituratzen aisialdiarekin zerikusi duten forma guztien berrantolaketa bat. Ez? Eta kriston garrantzia daukala, euskarak izango duen tokiak egoera horretan. Ez dizute esango arrazoia duenik, baina aipatuko dizut Pablo Muñozek esaten duena, Diario de Noticias de Navarrako zuzendaria, gai hori aipatuz euskararen erabilera, eta Nafarroan diario jaio zenean haiek zituzten asmoak, eta berak hitz egiten du azken zinean ematen dituen argudioak argudio ekonomikoak dira. Bueno, horre nik esan nahi duena zen, erabat ados nagoela zenak aipatutakoarekin, Txarlik aipatutakoarekin ere, eta, kasu honetan oso interesgarria litzatekeela medioietako arduradunak bertan egotea, alako tertulia batean egotea, eurek azaltzeko zer nolako politika daramatzen euskararen arloan, Eta oso adierazgarria da, Txarlik aipatu duena, zen nik ere horri erreparatu nion gero noketaz dela jaio zenean, helburuen artean hor bazukaten euskara helburutzak, eta, antza denez, euskarak izan behartzen nortoki bat, eta, bai, ni arduratu naizela urte honetan zehar, pixkat arlori azertzeaz, eta ikusi dut euskara erabat zokoratu dagoela egunkari horretan, oso gutxitan erabili izan dela, naiz eta, gero, bai bultzada eman euskarazko proiektuei eta baina hori ez da gakoa, egin behar dena da euskaraz berriak idatzi eta nik ikusi denagatik horrez da egiten. Orduan bai izango litzateke interesgarria beraiek hemen egotea, azaltzeko zergatik ez den hori aurrera eramaten. Eta nik uste dut ez dakit, askotan horretaz pentsatzen da esmertzen, nik ez dakit non dagoen gakoa edo ez dakit nola zan, baina nik uste funtsean edo oinarrian dagoela sensibilizazio falta bat, ez dago kezka bat, kanpotik ikusten da modu bat, baina gero momentu egiten denean zeu ere ez zaude oso sensibilizazioa, ez dela nik uste egingo luketela, orduan hor falta da norberaren sensibilizazio ez dakit lanketa bat. Bai, kontua da, oso kiribil emakurrean gaudela sartuta da, batetik gutxi gara euskaldunok, alegia, beraz gutxi garelako, nolabait bazterrean usten gaituzte, zeren, hau bezalako programa batek nolabait erakar dezaken publizitate kopurua urrengo delako, eta beti gaude kiribil ero horretan barruan, eta ezin askatu ezinik, eta baina kontua da, batetik. Euskara nola merkatuaren mende egon behar da, lehenengo gogoet, nire ustez ez. Zeren, Euskararen mende, merkatuaren mende uste baldin badu gau da, publizatearen mundua badakigu non egingo du apustu, ezaren alde egingo du apustu, zamat eta entzule, ikusle, irakurle gehiago esan, bertara joko du, bere logika kapitalistaren arabera, Baina nik uste hori ez dela ona eta oker ginitzala. Hori batetik. Baina bestetik ere, eta bandatorre teitzuk egin da azken gogoetarekin, egia da ere nolabait, askotan guk ere asko delegatzen dugula, edo instituzioen kulpa dela, edo komunikabideetako arduradunen kulpa dela bat eta beste, baina baita ere, neurrendi batean ere gure esku dago. Hau da, Jose Lartxek ere esan zuen, hizkuntza bat ez dela galtzen dakitenek edo ez dakitenek egiten dutelako, eta dakitenek dakigunok ez egiten ez dugulako ere. Orduan, nik dut faktore asko direla. Egia da, komunikatetako arduradunek apustu askoz ere ausartza bain barko luketela. Baita ere, instituzioen aldetik ere, zergatik eta adibidez, gaur egun egiten den publizitate iaia guztia gaztelaniaz pentsatuta dago. Sortzez oso publizitate gutxi egiten da euskaraz, adibidez. Euskaraz entzuten irakurtzen dugunen neurren batean da lehen erderaz egindako iragarki baten itzulpen hutsa, kalkoak alegia. Eta beste hainbat kontu egin daitezke. Eta, beti ere, konparatzen gure egoera,
Gaur dugun egoera. Duela 30 urte zegoen egoerekin, jakina, aurrera egin dugu. Nire uste zalantzari gabe, aldeatetik. Gertatzen dena da, konparatzen baldin badugu, hezkuntza munduan eman diren aurrerapenak, eman den hazkundea eta gizartean bertan dagoen errealitatea oso desorekan nabarmen ikusten dela. Hau da, hezkuntza munduan egon den hazkundea polita izan da, nuk esango izugarri, baina oso nabarmen izan da, baina berriz kale erabileran eta izaik egindako azkenengo ikerketen arabera, Gasteizen adibidez, behera egin dugu. Egineko gaur egun kalean, bereik egiten duten ikerketa hausia da, ez? Kalean entzuten diren elkarzetak. Mila beratzen eta gaur ikamazazpian, egineko 4 ziren elkarzeta guztetik euskaraz. 4 urte geroago, 2001an alegia, egineko 3 dira, soilik euskaraz. Dena den nik inkesta hori ezagutzen duen, txema baina nik ez du zinuzten, Gasteizen kasuan. Nik sinisten dut beste kuestionatzeko beste elementurik ez daukalako. Hau da, nik bai uste dut, eta egin behar dugun irakurketa baitxera baloretik, nik zegoen dut gazi gozoa dela. Eta gozoa da, erreparatzen baldin badugu duela goi uste zegoen egurari, eskaldun kopurua 4 abakutu inda, eta gutxi, minikan ere 4 aldiz handiagoa da, kopuru absolutuetan, erroldari begira. Baina, erabilari begira, nik uste dut euskarak duen potenzialitate horretara iristeko asko falta zaidula. Asko falta zaidula, eta faktore asko dira medio, ez bakarrik instituzioen kulpa denik, aginteren kulpa denik, baita jakina hori, baina faktore asko dira da. Oso gizarte hedonistan bizi gara, kompromisoaren, kompromiso hitza ez dago modan, garai batean duela 25 urte bazegoen nolabait kompromiso militante bat hizkuntza maila guztietan egoteko, eta gaur egun nik ez dut kompromiso hori ikusten. Hau da, agintariek egin zute barrabaskeria oso nabarmenak gure lurraldean, eta beterako Arabako Diputazioak Rabanderren gabeian iritsi eta bera erabaki zuen euskara zerbitzua desagertzea, eta ez da alako reakzio gogorrik edo, ez gogorrik eta ez lehun, ez da gutxi egin da. Horrek adierazten du gizarte aldatzen ari dela, horrek adierazten du, gauzak maila askotan desberdinak direla, eta beste kompromiso hitza ez dagoela modan. Eta guk geu beste nire ere eskolun berri dena, ez nire jakina nire eskola eta dena gaztelaniaz egin da, nire familia erralduna da, eta nik etxan jaso duen hizkuntza bakarra gaztelania izan da. Eta, gure beran handiko agian, izan genuen kompromiso maila bat, euskara ikasteko, ez? Eta horrek zekarren guztierekin. Hori gaur egun faktore asko dira nik ez dut ikusten. Hain eskorratzen zarete? Nire naiz bat ere eskorra, baina zema guztu eta gaztea daukala zenbait puntutan. Nire kasu ere, ez pekindola gehitu nire kasuari, ez? Ni erdi euskaldun zarra, euskaldun berria naiz, nire ikastuan ikasen euskera, etxean gaztelera zetxe egiten genuen, eta nire gurasoak euskaldun berria dira. Orduan, zemak aipatu bezala, gure familian ere egon da kompromiso puntu hori, ez? Eta nik oso garbi dut bizitan zagantzear euskera zetxe egin nuela, eta horregatik nagoen tokian, lanean. Eta nik kalean lehen baina euskara gehiago entzuten dut, hori egia da. Baina bai ikusten dituela bi multzo, ez? Batetik sentsibilizazio handia daukan jendea, eta euskaraz bizi dena, euskaraz bizen gaziztarra, euskaraz bizen arabarra, bere buruari planteatu diolako euskaraz bizi nahi duela, eta une oro erabiltzen du. Eta gero bestetik askotan eta horrek zutan jartzen nau, hori ikusi dut kalean, euskaldun jendearen artean, ez dakit, batzutan erabiltzea eta beste batzuetan ez, ohituragatik. Ni nire garaian, beregunean esan nire buruari, saiatuko nintzen euskaraz egiten, eta ala egin dut, eta horrela bizi naiz ez euskara. Zergatik egiten duten euskaldun batzuek hori, ez dakit, hori beraiei galdetu beharko genieke, ez dakit zer dagoen hor barnean, Eta
bai dela, askotan euskalduna naiz eta harro nago esaldi hori, barnean eramatea, baina gero praktikan, euskara batzutan baino zerabiltzea, ez eta horrek kalte handia egiten dio euskarari Gasteizen gehien batez. Eta gero bestetik Gasteizen ikusten dudana, eta hori esaten dut, bertan lan egiten dudalako, euskarazko kalitate handiko edo kalitatezko eskaintza urria dagoela. Hau da, ekitaldiak, ekimenak, jendea erakarri dezakeen, eskaintza bat egon badago, baina urria da. Orduan, euskara erabiltzeko eta euskaraz egiteko behar dira esparru zehatzak, da erabilpena bultzatuko dutenak. Baina uste duzu Bilbon adibidez oso ezberdina dela? Bilbon adibidez klaseantzokia daukate, adibidez, eta zerbait bada. Nik Granbiatik noanean, Gasteizen antzera entzuten dut euskara. Segurezko bai. Bai, horrela izango da. Baina adibidez... Gana edut oso eskorraka izaten delako, Ez, ni eskorra naiz, nik ikusten dut, dut azieratik, gero euskara gehiago entzuten dela Gasteizko kaleetan. Eta jende asko egiten ari dela sekulako esfortzua, baina gero beste jendeak ez duela egiten. Eta nik hemendik zorionduko nahiko nituzke, adibidez, euskaltegietan dauden ikasle guztia. Esfortzu itzela egiten ari direlako euskara ikasteko eta erabiltzeko. Halako euskaldun berri askok bai erabiltzen dutela euskara. Eta datuak ez dira kaskerrak, azken datuak dira nahiko datu positiboak, ez erabileran baizik eta ezagutzen. Gasteizen guztiaia 40% ezagutzen dugu euskara, euskaldun eta euskaldunen artean. Araba osan antzeko porcentaia dago. Datu horiek oso fiktizioa dira. Bai. Zeren, gero praktikan hori ez da ikusten. Ez da ikusten, hau da, hainbat faktore dira medio, jendeak, hobeto txeiten dudako gaztelaniaz, etxean jaso duen hizkuntza hori jezen delako, jotzen du erbera da, eta norrine baten ulergarria da zarriatik egiten duen hori, ez da? Baina badak izuz zaila den hizkuntza aldatzea, eta adibidez, ez da aurrera pausoa, gutako edozein ama hizkuntza erbera izan duela, eta gu gure zenei ama hizkuntza bezala euskara irakastea. Ez alda aurrera pauso hori, 30 urtetan. Nik lehen egiten duen irakurketak hasi gozoa dela da. Batetik egia da, nabarmena da, aurrera egin dugula, maila askotan. Baina beste maila askotan ez. Eta, azterketa horretan, Euskal herrialde guztietatik Araba zen bakarra bera egiten zuen Araba eta Iparraldean. Nafarroan bere horretan mantentzen zen oso kopuru txikia zen baita ere, baina Araban eta Iparraldean kale erabilari dagokionez bera egin dugu. Eta horrek nire ustez markatzen du tendentzia bat, joera bat. Eta ni behintzak eskatzen nao. Niri oso ondo iruditzen zait, hemen esan dudan bezala, errondak dagokionez, esaten azterketa dagokien, oso ondo, zure guztieta posible, eta laua kotu egin da, eskaldun kopurua. Baina, ala ere, nik hainbat faktori direla medio, gero itxein ezeko baita ere, inmigrazioen fenomenoak ere ikarriko digun, ondori buruz ere bai. Guk, pertsonekin harremanetan izan dela baldin badugu, nirrinde batean, erabiliko dugun hizkuntza logikoa den bezala gainera. Gazten izan, Eta orduan, eta beste hainbat faktoria, baina batez ere nik lenguan esan dudan, oso gizarte hedonista, eta gurea, bilatzen du alik eta etekinika handiena, alik eta momenturik laburrenean, eta gaztelaniaz moldatzen baldin bagara, ongien, bertara jotzen dugu. Hau da, komunikazio hizkuntza. Hizkuntza komunikazio tresna bezala hartu. Eta hori, guztiz normala da. Gertatzen dena da, eta hortara batzuk nintzen, beste gogo eta hori, beste gari batean hori, kompromiso bat zegoen, eta kompromiso hori, bai handi baten desagertu dita. Nire uste apalean gaiaz aldatu dugu, komunikabidetara itzultzen garen, baina Txarli, bukatzeko gai honekin, edo bukatu txatemateko. Bai, lehen estik aipatu du, karo, komunikabideen eskaintza oso importantea da esparru horretan, ez, adibidez, beste eskaintza batzuk ere
lortu beharko lituzke jende zeldunak topatu beharko lituzke kalean eta hainbat tokitan, ez? Eta lehen, komentatu dugunean ze tokitan gauden, nik uste dute hori irudikatzeko adibide hona dela, lehen dugunean jontzen asteburuan egon nintzen hemen Gasteizundoko merkatalgune handi batean, ez? Kuriosoa da, irudikatzeko ze batzutan euskara nik uste dut aztuzen dela, eskemetatik guztiz kanpo dagoelako, eta ez delako kontutan hartzen, batzutan ere, hona izango litzatekeela, akaso enpresa batentzat, nolabait merkatuaren ikuspegitik, errentagarritasun ikuspegitik ere bai, eta hor, egoera horretan ere ez da kontutan hartzen euskara. Segun eta zein den bezeroa. Nafarroko kasuan aipatzen dute herriberan, adibidez. Euskara erabiltzen baldin baduzu, hainbat lagunek, ja ez dut egin nahi. Nik uste dut merkatalgune horretan, Manera dierkaren, ala bulebarren, hori da, baina nik uste dut Gorbeian, adibidez, Gorbeian ikusten ditudalako Euskaldun asko eta asko bezero. Horren nuke ikusiko arazo handia izango zenik Euskara erabiltzea, Euskara benetan bultatzea merkatalgune horretan. Baina Manera dierkalean jartzen baldin baduzu denda batean, itzein beharko genuke egoera horri buruz ere bai, baina bestean argi eta garbi daukat, eta horretan ere ez da Euskara erabiltzen. Askotan esaten da, haizu, negozia da, horrenekoa da, haizu, negoziorako ona izan daitekenean ere, orduan ere, ez dugu erabiltzen. Nik uste dut, hasierako intervenzioan komentatu dudana, nik uste dut eskolaren esku utzi dela, eta nolabait hor zer dago, hor dago utzikeria bat, eta utzikeria hori dagokio komunikabideen munduari, baina baitaren, eta horri buruz zehozer esan dut zemak, nik ez dut aipatu, baina aipatu nahi nuen, norbanakoei ere dagokie, erakundeen erantzukizunari buruz ere hitz egin beharko dugu, nik uste dut erakundeek ere, Gasteizko udala ere koordena balietan ikusten dut, eskola ereduek, ikastolek euskaldun dugu dute, eta duk, egingo dugu, beste zehozer. Haiek esaten dute, kuerda baino gehiago, gastatzen dutela. Baina, bihar bertan badago zuek osoko biltzera. Bai, komisio batean, batzorde batean. Baina gogorak harri beharko genuke, Gasteizko udaleko euskara planaren baitan, gertatutakoa, adibidez, erabidei dagokienez, orain erabideekin gaiarekin ari baldin bagara, ze tratamendu egin duten komunikabideekin. Hain zuzen ere, plan hori gorpuzteko bileretan esan zenean argi eta garbi etzela egin behar bazterkeriarik komunikabideekin eta bestera batera jokatu behar zala. Plan hori kalera atera eta gizarteratzeko lehendabiziko momentuan egin zena izan zen kontrakoa. Justo, arrazoi ideologikoekin jokatu, zutxokoratzeko hori da praktika. Horrekin lotuta, zestela gero galazten gozait, orain dela gutxi jarri da, horren jarri da martxan euskara bizi berritzeko plan nagusia, udaletik abiatuta. Eta, nik uste dut ez dakit txartu hasi dela, batetik txarlik aipaturiko arrazoiagatik, eta gero bestetik kanpaina horretan parekatu dutelako makrame ikastaro bat egitea euskara ikastearekin, apuntatu zaitez makrame egitera, eta aldi berean, daukatu ez aukera bat, makrame egin beharrean, egin dezakez euskara. Aukera horien artean... Makrame euskara ez? Makrame, hori da, ez dakit zein zen eskaintza, egon gozen baina. Parekatzea makrame ikastaroa euskara ikastaroarekin. Eta hor ikusten da, jarri da martxan euskara bizi berritzeko plan nagusia, baina ikusten da oinarrian dagoen kezka, konpromisoa, implikazioa, eta bar. Benetako sensibilizazioa egongo balitz udalaren partetik, benetako sensibilizazio kanpaina bat egingo lukete. 10 minutu baino ez zen ditugu. Zenbat bazkide ditugu bazkidezek? Bazkide orora, banaketan, banatzen dira 2.200 ale. Hor, arpidetza ordaintzen dutena dira 1.350 gutxi gora dira. Gainontzekoak dira bazkideak, horiek bazkidetza kuota ordaintzen dute eta doan jasotzen dute aldizkaria, eta gero ja gainontzekoak dira, geratzen direna dira helbide bereziak, turteak, publizitatea, eta bar. Erantzun. Zein erantzun? Gizartearen erantzunak asontan. Geu Gasteizi
eskenitako erantzuna. Adibidez, nik azken urte hauetan egarri duena, baina, dira gure artidunak, ez? Artidunak uste dut, pozik daudela eskaintzen dugunarekin eta produktuarekin. Gertatzen dena da, kostatzen ari zegula, asko aitzela, artidu berriak egitea. Bestetik, publizitatean ordea, bai hobetu dela asko. Hor, indar bereziak jarri genituen bere gunean, eta, egitasmoa aurrera doa, asistua, gauza berriak eskintzen dira, kalitate aldetik ere hobetu da. Orduan, hori garri da publizitatea saltzeko orduan, eta orduan lortu ditugu, bezero importanteagoak edo diru gehiago, proiektuan diru gehiago ordaintzen duten bezeroak. Baina, arpidetza aldetik, ez dakit ez dugun asmatu kanpainekin, baina kostatzen ari zaigu asko artidun berriak egitea. Gutxienet mantendu ditugu betidanik egon direnak, oso baja gutxi egon dira eta mantendu dira. Baina nik uste dut, askotan erantzun batean eta bestean entzuten da ez. Total jasotzen dugunez, lanean, edo lantokian, baja izango naiz. Eta gero, zera konturatzen zer garrantzitsua den mantentzea, norberak daukan arpidetza alako proiektu batek aurrera egitzeko. Eta alako bajak eratuzkigu batzutan. Eta, dena den, erantzuna jenderen tartetik, nik uste gero eta hobea dela. Berriari dagokionez, emakiak? Berriari dagokionez, edo hitz egiten ari gara, konpromesu falta, hainbat momentutan, ez dakit datu horiek edo berriako kasuan konpromesu falta ikusten duzun ere bai, ala ez? Baita. Nik uste dute marraztu dugun dibujoa gutxi gara dela datorrela adibidez berriak daukan realitatearekin. Ikusten dela adibidez egundoko esportuak egiten ari gara gazte jendea erakartzeko eta gazte jendea erakartzea oso zaila da nahiz eta hori garriak egin eta bar ez. Ikusten dugu hor emakumea dela, irakurle tipoa emakumea da, eta ez Arabakoa, estudio horiek ez dauzkagu egin da herrialdeka eta ez dakigu. Baina, irakurle tipoa beste pertsona da emakumea, 40 urtetan ja, asko eta asko irakaskuntzarekin zer ikusi daukatenak, sektore horietakoak. Datuak berriari dagokionez dira gutxi gora bera, nazionalak dira 20.000 aletan gaude, gaur egun, eta horietako erdia arpidetza da. Baina, horren arrazoia da oso egoera jakin bat, ez? Berria nola jaiozan, zegoetan jaiozan, eta gogoratzen dugu nola Euskaldun egunkari utzi zuen. Efektu horrek dira? Bai. Gutxi gora bera gaur egun parekatzen ari gara, baja batzuk ematen ari dira, baina berriekin gutxi gora bera horrekatzen dugu. Pelikula, ez orduan ez dago arrazan dirik alde horretatik ez. Baina, Arabako datu izango litzateke, 1000-tik bero, 20.000 irakurle hoien Araban, zenbat? 1000-tik bera. 1000-ara ez dut uste ditzeko da nik. Bai, nik epatu neko nuke kontu bat, ez? Horin gazteak epatu dituzu, ez da, kontu da, gazteek oroar ez dutela gehiegi irakurtzen prentza, baina kontuan izan dugu, eta hau ez dela euskal kastaritzaren kontu da bezik, eta oroar, kastetaritza oso momentu delikatuan dagoela. Publikoki aitortu nahi badute ere, krisi hitza nabarmena da. Eta hori, hau fenomeno planetarioa da. Prentza erratian ala prentzan. Eta telebistan zertxo daiteke bai. Urtetik urtera, mundu osoan prentzaren salmentak jaisten, ari dira 2%. 2%, asko da. Zenbait tokitan are gehiago estatu batuetan eta beste hainbat tokitan are handiagoa da jaitsiera. Hainbat faktore dira medio. Batetik doako prentza hor dagoelako, gero eta gehiago sortzen ari delako, zabaltzen ari delako, hemen gure artean ezaki dago, hemen Bilbon, hori 20 minutos, metro, eta bar, horiek gero eta gehiago zabaltzen ari dira, orduan, hainbat jendek horrekin azkidu, hori batetik, doako prentzaren zera hori, bultzado hori. Gero bezitek internet, gero eta jende gehiago konsultatzen du prentza,
interneten. Ez du euro bat gastatu beharrik, beste, prentsan, interneten, zarean, lortzen duelako, berak nahi adineko egunkari edo, gaur egun mundu osoan, zabaltzen diren egunkarien, behileko laro gehiago daude zarean. Orduan, jendezko, hoxe, porcentatzen besteri gabe. Eta gero, sinesgarritasunaren kontua. Prentsaren sinesgarritasuna krisian dago ere bai. Oroar prentsa, ez? Orduan, horrek ere, hainbat jende, bultatu du, ez erostera. Eta, nahiago du, bere iturri propioak alderatu, sarean adibidez, egunero kioskora joan gabe. Hori dela eta nik uste, gaur egun kastaritza nolabait korporatiboa ditzen dena, hau da, tradizionala, ohikoa, krisian dagoela beraiek aitortu nahi ez badute ere. Eta horren adierazle garbia da, zenbat promozio ateratzen dute, ia egunero, ja ez dakizu egunkari erosten duzunean erosten zaren toalla pare bat, edo bajilla, edo, edo jede bat, eta hori da, beste krisi horren ondorioa da, nabarmena gainera, eta? Eta gaztek egia, ez dute irakurtzen prentza guztienez, irakurtzen duzte beste gauza batzuk. Frantzian adibidez, horrein zagit indarrean dagoen, horrein gobernorekin, baina lehen gobernorekin behintzat, kultura ministeritzak oparitzen zion gazte bakoitzari artietza bat uste. Hala, aukeratzen zuten nahi zuten egunkarria eta bilatzen zuten etxera. Urte bedez. Gero, erabakiko zuen jarraitu edo ez. Bueno, ez dakit hori neurri egokia dena da, niri bitzarte iruditzen zen neurri agian aproposen zen zitekela. Hain zuzen ere, irakurtzaletasuna zabaltzeko. Baina izan bezala, horre beste faktore batzu daude, bai, internete faktore, hori ustez oso kontuan hartzeko fenomenoa da. Gora bidean dagoen fenomenoa, etenik izango ez duena, kazetaritza enkargora jarriko du, sartzen ari da enkargora, kazetaritza egiteko eta ulertzeko erak aldatzen ari dira, eta horrek ikutuko du euskarazko prentza jakina, baina horroar prentza guztia. Txarrera, egin daiteke? Gure kasuan? Gure kasuan diozunean, erratxaren kasuan, edo... Ez. Euskarazko komunikazioa. Nik uste dut euskarazko prentzak bere alde duen kontua da gertutasuna eta ordutasuna. Jendeak oso gertukoa duen produktua da, dagoena etxikimendu maila oso ondia da, erderazko prentzan dagoena, baino. Hori du bere alde, baino ala ere erreakzionatu egin beharko du. Eta, gaur egun, duen adibidez edizio digitala, hobetu, eta agian, baita ere pentsatu beharko du, edizio digital hori bideragarri egin beharko duela, ziren, batetik kioskoetan edo gutxia osatzen baldin badira, beste baitetik lotu beharko du, ez dakit zer notatako produktuak edo zerak eskainiz, batetik ingresatzen duen diru kopuru beste baitetik lotu beharko du ingresatzea, baina egia da, eta batek baino gehiago esan du, Madrido irakasle famotu batek jarri du nolabait kaseta edo egunkariaren nolabait hileta data. Berak eltzen du, Martínez Albertozek 2020 urterako egunkariek gaur egun ezagutzen ditugun bezala desagertuko direla. Nik ez du sinesten, baina nolabait atentzio puntu bat ere eman du. Bai, Gogo eta hori egiten ari gara. eredua aldatu egin behar dugula. Berriaren barruan. Berrian, hori da. Eta internet ideira? Internet ideira? Bueno, besteak beste. Paperean ere zerbait momentuz, hemendik 2020 erabitartean behintzat zerbait egin beharko dugula, pentsatzen dugu. Eta hain zuzen ere horretan aldatu behar dugula asko. Jendeari ezin zaio eskaini, hain arte eskaini zaio. Beste produktu mota bat hori argi eta garbi. Nik ere entzutu uste, 2020 urterako desagertuko egin, baina prentzak kaseta gaur egun ezagutzen dugun bezala aldatu egin beharko dela asko, bai. Ez ditxu, dukatu behar dugu. Etorkizunari begira. Etorkizunari begira, horre zuzkerri zu geu, oroar, geu barne. Gudariz, nire arloari dagokiolarik, guzgarri daukagu lan egin behar dugula kalitatean eta interesgarri tasunean, bestela ez dagoela zer egiterik, eta gu justu orain hasi gara, abenduan jarriko dugu alizaria salgai kioskoetan. Hemen aipatu da, jendeia ez dela joango kioskotara prentza erostea. Baina hau justu da lehenengo aldia historian, geu alizaria salgai egongo dena kioskoetan, eta gehien bat egiten dugu, pixkat orain artean ez zelako kalean ikusi,
bulegotik etxeetara joan delako, eta nahi da pixkat erakusleio gisa, ez? Eta nahi duguna da, jendeak ezagutzea, bertan egiten den produktu bat, eta ikustea kalean. Eta ez bakarrik Gasteizen, baizik eta Arabako zenbait herritan, eta bai Gipuzkoan da, Bizkaian da Nafarroan ere. Oso puntu zehatzak izango dira, baina horretan gabiltza une otan. Ondo da, Txema Ramírez de la Piscina, Estitxu Breñas, Charlie García, irudei, mila esker, zuen lanagatik, eta mila esker gurekin egoteatik. Bale, Eta bukatzeko, ea ze jarri diaten hemen. Eusko ikaskuntzak Eusko Sare proiektuak atera beharri du. Eusko Sareren asmoa munduko euskal komunitatearen hazkuntza da. Eusko sare irekia eta anitza da. Euskaldun guztiena da eta euskaldun guztien zerbitzuran dago. Eta informazio gehiagorako Euskosareko web gunean aurkituko duzue. euskosare.org. Datorren astean beste gai bat. Betiko orduan, Charlie, igandetan, gaueko 10:00 eta zirazki erderaz izango da. Aio! Aio, bai.